bat berpizteko eta laguntzeko. Balak dira norberak dituen desioak, bai? Baina desioak pixka bat bikotean osatzeko direnak, ez? Eta, bueno, pues nahi duena egin, bai? Baina estrategia jolas bat da ere. Ze zuk 3 bala dituzu, hau da 3 deseo eskatu ditzakezu, baina beste pertsonak esango dio ezetz bateri bakarrik. Beste biak bete beharko ditu. Beraz, horrekin jolasten da pixka bat, zer nahi dut bete, zer ez, bueno, azkenean jolasa sartzea bikotean. Ezin dana da eskatu gauza oso saiak edo beste pertsonarentzat beste pertsonak egin nahi ez ditunak, ez, adibidez, erretzeari utzi. Izan behar dira, desioak edo eskatzen dian gauzak, pixka bat goxatzeko, afaria prestatu idazu, masajetxo bat emaidazu, bueno, eta norberak bere irudimenan bilatzea zer osatuko luke edo berpiztuko luke bere bikote harremana. Bai? Venga, jolastera denak.